Igande honetako arianean trafiko istripuei buruz arituko gara. Azken 40 urteetan nabarmen jaitsi da errepidetan hildakoen kopurua, gutxi gora bera 7 aldiz gutxiagotu da. Erreportajean datu hori buruz arituko gara, herritarren mugikortasun ohiturei buruz eta generoak duen inpaktua herritarren gidatzeko ohituretan eta mugikortasunean. Ondoren, aztertuko dugu berenazko joera hori zerratik izan den, batez ere lau ikuspuntutatik, errepidetan zein aldaketa egin diren, eta azpiegituretan ere, legearen aldetik ze aldaketa egin diren. Ibilgailuen segurtasunan ere ikusi dugu azken urteotan aldaketa asko egin direla, eta azkenik gizartearen kontzientziazioan. Hori guztia erreportajaren lehen zatian, eta bigarren zatian Arantxa izan da. Bai, bigarren zatian bilatu dugu pixka bat istripuaren ostean zer gertatzen den, ez da? Bai, pertsona bat istripu batean bizitza galtzen duenean, ba, zein atakatan geratzen da haren familia, haren gertuko pertsonak, bai, babesan una aurkitu dezaketen, justiziak zertarako zenbaterainoko abaroa ematen duen, eta baita ere zer gertatzen den, ba, istripuan zauritu larriak gertatzen direnean, ez da? Zer nolako bideak dituzten, ba, beraien errehabilitazio prozesutan aurrera jarraitzeko, eta bide horretan, bueno, ba, istripularriak jasan dituzten, istripularruen biktimaek izan diren, ba, bi lagunekin ere hitz egin dugu, beraien testigantza jaso ditugu, ez da, bat, lehen personan konta dezake, ba, nola, istripu baten ondorio larriak jasan behar izan dituen, eta beste persona batek, ba, senitarteko baten ikuspegitik kontatu dugu, ez da, istripu larri bat izan dute etxean, eta babesa nun eta nola aurki daitekeen halako egoeretan.